azken 50 urte hauetan Euskararen hiztun komunitateak egin duen bidea meritu handiko aldapa malkar baten iloera izan dela, ezta? Eta hori ulertuta bakarrik eta nondik gatozen ulertuta bakarrik egin dezakegula hurrengo etapa. Eta hurrengo etapari buruz, seguru askok pentsatzen zuten edo gendun 50 urteko aldapa iloera honen ondoren Urbiaz eta horrela, Urbiako lautada moduko zerbait etorri zitekeela eta ohartu beha aizkorri daukagula aurrean, ez da? Ez Urbia, baizik eta segi egin behar dela eta behar bada doitu egin behar ditugula, ez da? Honaino ekarri gaituzten amets batzuk eta hor estrategiak kokatzeko garaian gaudela, ez da? Honantza etorri nazenien pentsatzen egonaz, plaza berri honetan, duela 30 urte euskara esan entzungo. Gaur egun, entzun egiten da, Euskaltzaindi ere bertan daukagu. Baina seguru nago, inkesta txikitxo bat egin ezkero plaza honetan, bate baino gehiago euskaraz jakin badaki, umeak ere horrari dira, hoie badakite, guraso askok ere badakite, baina ez dute erabiltzen, eta beste asko egongo dira euskara ez dakienak, eta nik uste dut horiek euskara ikasteko pauso bat eman behar dutela. Euskararen normalizazioan eta euskararen erabileran eta horri guztien aurrera egiteko niretzako zimentarriak 3 dira. Eta bata da, ez dakienak euskara ikasi egin behar du, dakigunok erabili egin behar dugu, eta horrek bi gauza horiek kontuan hartuta erabiltzeko espazioak irabazi behar dira. Gure mailan administrazioen esparru berriak zabaldu behar dugu. Gure tresnetan eta gure administrazioko arauetan prioridade moduan eta helburu moduan aurretik jarri erabiltzea euskeria. Nik uste hemendik aurrera euskararekin kontutan hartu behar dugu hemengo jendea, generazio berriak euskarak gehiena badakixie. Orduan, zailena eta erronka handiena da erabiltzea. Batetik, atxikimendu soziala, motivazioa, gogoa, nahia, deitu nahi duzuen bezala. Baina kontzientzia sozialak mugituko du hurrengo belaunaldia ere. Eta hori elikatu egin behar da, alimentatu egin behar da. Alde horretatik oso garrantzitsua izango da, aktibazio soziala. Gizartea euskararen alde motibatzea eta ahalik eta adostasun politiko sozialik zabalena lortzea. Eta bigarrenik, erabilpena. Erabilpena eta erabilpena. Hurrengo etapa honetan ez da nahikoa izango jendeak euskaraz jakitea. Alegia, ez palin badugu lortzen, ezagupenetik erabilerara jauzi egitea, orain arte irabazitakoan atzera egiteko arriskuare badaukagu. Euskararen alde egotetik, euskaraz egitera egin behar dugula jauzi. Gazteak, nerabeak, gaztetxoak euskaraz disfrutatu dezatela. Euskara egin dezatela berea, burutikan bihotzera pasatzeko eta bihotzetik gero ahora. Nola baitere ezagutzetikan erabilpenera pasatzeko euskara dibertegarri egin behar dugu eta horretarako irik egin behar ditugu gaztetxoentzat, gazteentzat, kirolean, aisialdian, zineman, teatroan, ligoteoan, poteatze orduan, euskararekin disfrutatzeko guneak. Ez dakik, Gasteiz batean adibidez, hitz egiten ari gara azkenengo denboraldi honetan kafe antzoki baten beharraz eta hori martxan ipini beharra. Horrelako ekimenak nik uste dut ezinbestekoa direla, euskarak bere esparru horiek hartu ditzan, ezta? Egia esan nik uste bakoitzaren esku dagoela eta etorkizunera begira norberak bere ibilbidean errotu behar duela ondo hizkuntza eta beti bere bidaide izan bai hezkuntzan, baita aldarrikapen modura eta lanean ere. Batez ere nik uste dute erderara jotzen dutela umiak eta gaztiak igual dauzkaten referentiak erdalduna dialako, edo bai futbol mailan, edo bai
politika mailan igual ez hainbeste, baina musika taldietan eta abar. Eta orduan hor pixkat gazte referente batzuk sortzen baldin badian, nik uste dut horrek asko inalduala, bai umientzako eta bai gaztientzako. Azkenean, bakoitzak bere ereduak behar ditu eta eredu horiek erdaldunak baldin badia, norberak ere horiek bezala izatea nahi dut, orduan erderara joko du. Sare sozialetan, bideojokutan, zinema munduan oso mugatuta dagoela euskara, ez dagoela horren zabalduta eta kasu askotan ez dakau aukera hori euskara hizkuntza bezala jorratzeko. Medikura joaten zarenean, edo udaletxe batera joaten zarenean, edo ez dakit, Eusko Jaurlaritza batera beka bat eskatzera edo dena delakoa, nik uste dut hor beharrezkoa izan barko litzatekeela euskara erabiltzea. Azken finean, gazteleraz egiteko aukera badago guztian, baina nik uste dut bultzatu barko litzatekena da adibidez, ez dakit, udaletxe batera sartu eta lehenengo agurra hola izan barran kaixo izatea ez da asko kostatzen. Oine lomce legiaz eta izugarrizko kaltia itxendotza gure hizkuntzia eta nik uste dute pentsaera edo aldatu inbidala txiki-txikitxotatik euskaldun da noi, azkenien gure identitate marka edo da euskara eta zeo zer ezinana galdu da. Nik nire generaziotik hitz egiten dut, generazio digitala gea. Internetarekin batera jaio eta ez dena gehala. Eta nik uste dut hori indarra jartzen ez badegu, gure generazioak behintzat ez duela erabiltzeko ohitura hori mantenduko. Eta tristea da esatea, baina internetari dagokionez, ni erosoago edo ohitutago sentitzen naiz erderaz edo eta inglesez bizitzen euskeraz baino. Nik uste erronkarik importantena belaunaldi aldaketa bat dela. Orain, 50 urtetik goitiko jendeak, gehienetan gitzasemeok gainera, predikuan ari gatzaizkie 20-30 urte dituzten gazteei. Eta ez dugu bizkera bera erabiltzen. Nik inpresioa dut, irudipena dut, gero eta maizago, haiek ez gaituztela konprenitzen eta guk ere ez ditugula konprenitzen. Nik uste euskaltzaletasuna bizitzeko era berri bat, modu berria behar dugula, oraingo gaztei egokitua, baina hori segurazki gure laguntzaz beraiek asmatu beharko dute. Bertzenaz honek ez baitu gerorik izanen. Eta onaino iritsi gala ezate daunin, nik aipauko nukena da, kontutan euki behar deula, onaino bai ekarri deula baldintzaik zaienetan, baina hondik etorkizune ziurtau gabe dauken hizkuntzia dela gurien. Eta zentzu hortan, hau da, ahalegin berezixe eskatzeula hemendik eta aurrea markau berko litzeken politikiek. Halare, onaino hau gehanez, bai aipatzekuk eta positiboki aipatzekuk diela esango nuke, erdaldun asko eta asko, hau da, mileka erdaldun esango nuke, azken urtetan erdaldun izitetik euskaldun izitea pasau izena. Gaur egun oraindik lurgune euskaldunin, udalerri asko eta asko, naturaltasun osoz, eta ise bizitza publiko eta pribau guztize euskeraz egin aitzia. Eta nola ez, toki esparru batzuk, euskerik galdute zauzken esparru batzuk, eremu batzutan behintzet berreskurau izen hori. Lidergoa oso importantea da. Administrazioa izan, adibidez, edo gizarteko beste eremuak izan, langilei, funtzionarioi planak ezartzea ondo dago, beharrezkoa da. Hala ere, aginte postutan daudenek ere plan horien parte bat izan behar dute. Eta bai plana beraien gain hartu, lidergoa markatu, eredugarriak izan eta plan horietan implikatu. Ezin dira planak menpekoen gain bakarrik utzi. Beraien kontua ere badela asumitu behar da. Eta planak aurrera egingo dute giza
ikuspuntu bi horiekin aintzat hartuta. Hogeita hamar urte hauetan euskararengatik asko egin bada ere, ezin gea bere honetan geratu, baizik eta jarraitu egin behar da euskararen alde, euskarari esparruak irabazten, ez? Eta nik uste gakoa erabileran da, hola, erabilera ez da nahikoa jakitea, zegeroz eta jende gehiago daki euskaraz, baino erabilera atzeraka uzten ari gera, ez? Eta hori indartu beharra da, euskara erabili behar da, eta zabaltzen joan behar gera. Bakoitza gure esparruan, niri legebiltzarra dagokit egia da, legebiltzarrean ez dira denak elebidunak, baino legebiltzarra bai da elebiduna, eta saiatzen gea bi hizkuntzak erabiltzeko aukera izatea legebiltzarreko esparru guztietan. Legelaria naizen aldetik, legegintzan dagoen hutsune bati erreparatu nahi nioke. Orain arte legeak gaztelaniaz landu, gaztelaniaz pentsatu eta euskarara itzuli egiten dira. Baina aurrerantzean, araugintza, legegintza bera, prozedura osoa euskaratu egin beharko litzateke. Euskaraz pentsatu behar ditugu aurrerantzean legea. Posiblea da eta zilegia da. Are gehiago esango nuke, beharrezkoa da. Izan ere, legeak dira gizarte batean, gizarte horretan dauden auziak eta gatazkak bideratzeko tresna nagusia. Euskaraz pentsatuta, ziur naz, auzi eta gatazka horiei guztiei, euskaraz beste konponbide bat emateko gai izango ginatekeela. Horregatik aurrerantzean legeak ere euskaraz. Enpresetan egiten dut nik lan, eta euskara batzordeko jendea ikusten dudanean, ikusten dut beraiek oso ondo adierazten didatela euskarak zer nolako garrantzia duen beraientzako. Askotan, ordenadore aurrean daudenean, ingelesesko testu badaukate, erderaz lan egiten dute, baina badakite, azken finean, barruan eta kanpoko lankideekin euskaraz nahi dituztela harremanak izan, eta saiatzen diela hortan baera bat, ez? Orduan ikuste dut premisa nagusia dela euskaraz egin dezakegun hori, euskaraz egin behar dugula. Hori da premisa oinarrizkoa, ez? Eta etorkizunera begiran ikuste dut gu garela etorkizunaren jabe, eta gure esku dagoela azken finean euskara sortzen jarraitzea eta aberasten jarraitzea. Nolabait gatoz amets lodia garraiatu duen belaunaldi batetik, 50 urte hauetan, baina aldi berean uste esan litekeela gure aurreko belaunaldi honek eta gureak edo nolabait esan da ametsarekin eta uste handiekin arazoa eduki duela. Eta askotan uste handi, espektatiba handiegi horien errezakatik bizi garela ez duelako belaunaldi honek gaitasun handirik izan amets lodi horiek errealitatera bihurtzeko zubi horiek eraikitzen gauza askotan, ez da. Orduan iruditzen zait, orain belaunaldi berriei begira gaudela amets horiek doitzeko eta hor bide helburu kate bizigarriak lotzeko beharrean, ez. Eta horren adibidetako bat da, azkenean, gure azkenean eustazpia edo gure oinarria dela eta prebisioen arabera izango dela hizkuntza mailako liberalismo asimetriko bat. Eta hori dela benetan zapaltzen dugun zorua, eta nola ezkondu hori, hizkuntza mailako liberalismo asimetriko hori beste afirmazio honekin, eta da euskarak bere funtzio zentral batzuk betetzeko lur hau bakarrik daukala.